Opa, kaixo, ongi etorri nera kanelera, ongi etorri The Last Guardianera, kapitulo berri batera, gaur kontan 9. kapitula dakarkizuet, eta ordu asko eta gero asmatu dut zer egin bardan hemen, batzazatea ataskatu nintzala zenako kapitulon da justu, trikori deitzen alde batetik bestea, buskatzen da hor goran fonduan ikusten da egurtzati bat. Eta trikori mugitzen, isatxa beraka dijoa. Eta hoxe besteik etzan. Así que mande kajarea eta igo ingo geha eta hasiko da jolasten. Esate dizuet, igual 3 ordu hola tardatu dituta egiten, Exageratu gabe. Egun desberdinetan, no naiz. Desesperatu esaten hongo. Hau asmatu arte ez da grabatuko. Igual dibatzen manez behar, azkazaket isatxeraz. Bai! Igo. Akisedatu, arakuku izi, iramakas tinturikono, awizi. Ondo. Vale, eta guain, zin bardet. Vale, hortik lehen utrik auketzen zu. Vale, eta hemendik salto egin dezake? Gora. Gora nire dugu. Ez, txue. Goran zer da utriko. Igo gaitezke? Bai o ez? Bai ez, horre egokoa. Ondo. Venga, salto. Triko. Ataka. Ya está. Lasai tengo yo. Vale, ADR-men zer da, naiz batzen nundikan netorren da zer, Sigue pazientzia pixkanekin, Zagiten mena ondan hon, bai. Bale, hemen dago zer bat. Kaja muitukoet. Alda eta ez? Bai. Adunete sese biukuzi, iwete kasi, tunek, odatu, onakatu. Zena nakatu. Txos. Atza komplikatua da nautia. Zati desbiatza zen, Eta
Vale, holaxe. Ezan intzait. Ai, ama. Ja. Ja, Jan. A ber, hemendik zer dago. Zer gutxi. Hemen. Zer gutxi da. Vale, ba, ate hau. Erik edatzen, ez? Ez? Vale, gora, horra gora. Triko. Llevote. Txainea horreldik, Vale. Baina, colgarse. Eta noan joan, Hemendik. Bera jaiztena, izaz? Bestaldea, bestaldea. Oida, tunel horta. Vale. Jaitsi. Bale, guain ate irikiko bat, baina triko gezakit pasa bezaken hortik. Salto, salto. Ne tira korrega. Zagirte da esan. Triko, triko, triko. Ondo. Epiko. Vale, triko zure gainean joa. Ondo, a ber makia ingo dizu. Vale, toin nagoaz. Triko. Salto egin. Ez dakit noa, baina salto egin. Horra. よくで。 Vale, こ
Ez dakit zein barretan. Triko, kasi hori nahiz da. Ostela horrela. Bai, ez horrela. Vale, ondo. Rabera. Baina horrea. Agora? Eta zarri gusta. Zaterik edo hau. Bultza. Ez du bultzako. Ba, bera. Ez dakit hemen dikankoetan, Bai. Bale, preparaude, triko, hemen borrokatzeko, ikusi da testatua badagoela. Eta hau emateu zezen plaza bat, basik ez zuze pasakoa, seguro. Zakatzen no. Vale, ya está. Atriko baila salto, mira. Ya está. A ver, guantzin barraten.
da. Ah. Ni igotzen naiz. Antzak handoko dut. Mano. Es que no las ha tenido todo el mundo que matar. Sin dead. ¿Dónde estaba esa vez? Había. Son dos ahí, ahí. Ahasizi, Adij au imoi, Bai, bakit. Autrikono, Adadui, Arieti Sodana ini. Tengo que guardo hoy. Está que no le maletan.
Zerroi ematiten ulako gauzetan ataskatzea, tio. Cuidado, Chris! Toriko! Yetizo! Gura jongo nire berriz, eske ez dakit. Eskoi beste ikastuetan. Yemote! Yetia! Abubachi! Walker! We are addicted! Ez. Toriko! Alo! Akea! Tea, joder. Cuidado! Cuidado! Akea! Joder, triko. Yeti! Itek! Yemote! Yede notte! Yemote! Yede notte! Yede notte! Yeti! Solten gozo. Ai, desesperatzen nahi naiz, egitan. Total, gora nahi motela ezarri. Yede notte! Bestaldea, motel, bestaldea. Yemote! Ez sartu berriz. Ez sartu berriz. Abubachi! Eske ezin denik. Ja, bai, niko oso ondo, baina eske nik ezin dut. Karroia eta gardet. Hostia.
Desesperatuta nago. Zueti laguntzan, Barri saiatuko nahi dugu, eske hemen ezin ez da. O ez dut ikusten, o... 家出よアブバッチアブバッチ家を食いぜ家で乗って Triko. 家で乗って家を食いぜ Kaso egiten. Zer, bereitza la vida. Eta berriz barrua. Ez, tio, ez. Ez dakit. Itzek! Jade yo! Jedewik! Itzek! Jedewik! Jedea! Jaditek! Jebote! Orain bai. Jebote! Ape bat! Berriz barrua sartzen bazera. Hemen uztet, Bai, hemen uztet, direktamente. Buelta batzuk egon gaizkia da, eske... Ataskatzen nahi leku baten da bestean ataskatzen nahi berriz. Hala. Ba, hoitxe gustatu bat zaitu seguraski ezetz. Bidea zuen like, suskribitu kanalea eta idatziko komentarioa beste baterik ikusi. Venga, gero arte, agur.